abiadura handiko trenaren mafiaren albistegiaren 3. eta azken atalean, ingeniarien elkargoen eta trama zibilaren zeregina ezagutuko dugu. Ingeniarien elkargoak abiadura handiko trenaren mafiaren soldatapeko adituen taldeak dira. Bere kaporik nabarmenena Álvaro Miranda da, HTA-arekin obsesionaturiko ingeniaria, mafiaren bozeramaile, kontseilari oia UPN-erekin eta Nafarroko aurrezki kutxaren desagerpenaren azken arduraduna. Pedro Bustos ere, bide ingeniarien elkargoko dekanoak, zeregin aktiboa du HTA-aren mafiaren interesen defentsa. Egunerokoan, ordea, HTA-aren mafiak bere boterea zabaltzen du trama zibilaren bitartez. Proiektuaren legitimatzaile sozialak dira. Horien artean, honako hauek nabarmentzen dira. Club Atlético Osasuna, Manuel Piquer enpresarioen burua zuzendaritza batzordearen duelari, UGT sindikatua eta Iratxe kontsumitzaileen elkartea. Erakunde horiek bat egin dute HTA-aren aldeko plataformarekin, bere bazkideen iritzia kontuan hartu gabe. Desjabetzearen aurrean, HTA-aren mafia borrokatu. Otsailak 21, Larunbata, manifestazioa Iruñean.